Bildu gara Arrasaten berriro ere hainbeste urtetan eskatzen ari garena berriro ere eskatzeko, ezta? HTA gelditzeko. Pentsatzen dugu behin baino garrantzitsu egoera politiko eta errealitate politiko berri batean ere gaudela. Hainbeste errealitate honen gainean hainbeste esperantza dagoen momentu honetan. Pentsatzen dugu baita ere badela garaia hainbat eta hainbat azpiegituran inguruko hausnarketa sakon bat egitekoa eta eztabaida bultzatzekoa eta horren inguruko esaten dudan bezala hausnarketa sakon bat egin eta gizarteari ahotsa bueltatzeko garaia ere badela. Dugunez, milaka lagun bildu gara gaur hemen eta horrek gure ustez badu esanahi garrantzitsu bat eta adierazgarria, ezta? Badela milaka lagun bagarela azpiegitura honen gainean aurka gaudenak eta eskatzen dugunak eztabaida bultzatzea eta benetazko herritarrei ahotsa bueltatzeko garaia ere badela. Noiz eta burdinez dator, txiki zioan koktela. Nik onurarik ez dut ikusten, eta kaltea itzela. Guk badakigu politikoei, beste askori bezala, parte hartzeta olako hitzez, ahoa bete zaiela. Beraz herriak uste duenai, hitza eman diezaiotela. Larai, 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 hitza eman diezaiotela.